Kaixo, bideo honetan taula hau osatuko dugu. Taula honetan hemen ikusten dituzue, hauek dira arrazoi trigonometrikoak, sinua, kosinua, tangentea, kosekantea, sekantea eta kotangentea. Eta hemen ditugu angelu jakin batzuk, bale? Ikasiko dugu taula hau zelan betetzen den araun mnemotechniko batekin, bale? Erraz gogorazteko taula hau buruz bete dezakezue, bale? Eta salduko dizuet zein den metodoa. Hemen begiratu graduak daudela jarrita bai angeluak graduetan 0, 30, 45, 60, 90, eta beraluan jarri dut radianetan, bale? 0 gradu radianetan dira 0, 30 gradu radianetan basati 6 pi, bale? Eta hori guztiak. Atera dituzu iruko regela oso erraz bat erabiltzen, gogoratzen baldin bauzue, 360 gradu direla 2 pi radian. 2 pi radian. Hori kantuan hartuta, oso erraz kalkulatu dezakezue zein den bakoitzari dagokiona. Bale, hau betetzen hasteko, bai sinuen eta baita kosinuan, egingo duguna da zati bi idatzi guztietan. Zati bi, horrela, zati bi, zati bi, zati bi, bale? Sinuan eta kosinuan. Eta behin sinua eta kosinua ditugunean, beste guztiak nahiko erratatzen dira. Orain, hemen jartzen dugu erro. Erro. Guztietan. Asko pentsatu gabe. Vale. Hau da metodo bat, ez da matematikoa da, goratzeko modu bat, eta angelu garrantzitsuenak 0, 30, 45, 60, lehenengo kuadrantean agertzen diren angelu garrantzitsuenak edo gehienetan agertzen direnak dira, beraz, hau egoratu nahi ditugu. Eta orain horrela idazten dugu. 0, bat, 2, 3, eta 4. Eta behan aldrebes. 4, 3, 2, bat, eta 0. Bale? Hau da, buruz jakin barra zuen gauza bakarra. Beste gauza guztiak orain joango gara ateratzen, bale? Zer da orain egingo duguna, sinua eta kosinua, pizkat apaindu. Adibide bat azaltatik. Erro 0 zati bi, emaitza hori jarri beharrean jarriko dugu, emaitza dela, borratzen dugu, bai, argi dago erro 0 zati bi, emaitza izango dela 0, ezta? Erro 0 delako 0, eta 0 zati edozein gauza, 0. Beraz idazten dugu hemen, 0. Erro bat zati bi, borratuko dugu, zergaitik erro bat delako, bat, ezta? Orduan berri idazten dugu, eta goratzen zaigu, bat zati bi. Erro bi zati bi, hemen ez dugu ezer egingo, horrela utziko dugu. Erro 3 zati bi, berdin. Eta erro lau izango da bi zati bi, bat. Beraz, borratzen dugu hau, bat idazteko. Vale, hemen, bat. Eta behan, berdin egingo dugu, hau borratzen dugu, eta jartzen dugu. Bat, erro 3 mantentzen dugu, hemen ezintrako zer egin, hemen ez da ere, hemen berdina, hemen bihurtuko dugu. Bat zati bi, eta hemen azkenik, borratzen dugu baita ere, eta idatziko dugu 0. Bale. Baditugu ja sinuak eta kosinuak. Orain, joan bargara goratzen zeintzu dira arrazoi trigonometrikoan arteko erlazioak. Tangentea, tangente alfa, edo zein angeluren tangente izango da angelu horren sinua, zati angelu horren kosinua. Bale? Beraz joan gara banan egiten. Tangentearen kasuan. Izango zen 0, zati bat. Eta honek emoten du 0. Urrengoan izango zen bat, zati bi, zati, erro 3, zati bi. Egiten baldin baduzue kalkulua, horrek erratzen ez baldin manaiz, emango dizue, idatziko dugu hemen alboan, izango zen bat, zati bi, zati, erro 3, zati bi. Goratu egiten dela bat, zati bi, bider. Horrela, buelta ematen zaie, hau honekin joaten da, eta maitza izango zen bat zati erro 3. Baina maitzak ez ditugu ematen inoiz erroak behan. Beraz, arrazionalizatzeko hau biderkatzen dugu erro 3 zati erro 3, eta maitza izango da erro 3 zati 3. Eta hori da interesatzen zaiguna, eta hemen idatziko duguna. Vale. Orduan hemen emaitza da erro 3 zati 3. Horratuko dugu hemen guztia.
Vale, orain egin behar dugu, fijatzen baldin bazarete 45 gradu horietan, sinua eta kosinua berdina direnez, bat zati bestea egiterakoan, tangente emango digu, bat. Urrengoan, 60 gradu. Fijatzen baldin bazarete, hau eta hauen justo alderantzizkoak dira, beraz, honen emaitza eman behar dugu justo alderantzizkoa. Izatez, egiten baldin badugu, erroiru, zati bi, biderketa moduan, zati bi, vale? Honek ematen du, bi, erroiru, zati bi. Hau honekin joaten da, emaitza, erroiru. Vale? Eta azkenik, bueno, borratuko dugu hau, eta azkenik, 80 gradutan, bat zati 0, edo zein zenbaki zati 0, emaitza, ez da existitzen, jakingo dugu, vale? Ez da existitzen, emaitza delako, infinito. Orain egingo duguna izango da, beste arrazio trigonometrikoa kalkulatu, horretarako horatzen dugu, kosekante alfa dela bat zati sinu alfa, hau da, kosekante izango da sinuaren alderantzizkoa, horretarako fijatzen baldin bagara, sinuaren errenka honetan, egin behar duguna da, hauen alderantzizkoak, bat zati 0, bat zati bi, bat zati erro bi zati bi, bat zati erro iru zati bi, eta bat zati bat. Ikusten baldin badugu, errezenak izango dira lehenengo biak, bueno, barratu, kasu honetan honek bat zati 0 emango du ez duela emaitzarik, honek emango du bat, barratu ditugu, barratzen ditut gero taula txukun edo dotore pizkatzuat geratzeko. Vale, bestetik hemen honek ematen du bi, erdiaren alderantzizkoa biderako, egin dezakezu oso erraz, eta egin goitut hemen alboan, hau, izatez ematen dugu, bi zati erro bi. Egiten dugu arrazionalizatzeko horrela, eta geratzen zaigu bi erro bi zati bi. Beraz, geratzen zaigu erro bi. Beraz, honen emaitza izango da erro bi, hau borratzen dugu, eta hau baita ere, azken horretan daukagu bat zati erro iru zati bi, vale? Kalkulatuko dugu kosekantea 60 gradu direnean, eta geratzen zaiguna da bi zati erro iru, eta hau erratzen dugu erro iru zati erro iru, orduan geratzen zaigu bi erro iru zati iru. Vale? Beraz, borratzen dugu, eta horrela dirazten dugu. Eta modu berdinean joan alzarete ateratzen gainontzeko erlazioak, ez denbora askoz gehiago galduko, hau perkatu da, bi erro iru zati iru, idatziko dut hemen alboan zeintzu diren erabili barritugun beste erlazio trigonometrikoak, baina prozedura da berdina, eman barza jo buelta beste arrazoi bateriz, azkenean geratzen direna dira besteen, behitu, sekante alfa da bat zati kosinu alfa. Beraz, errepikatu behar duzue, prozesua hau erabiliz, ikusten bale mazu geratuko zaizue, kasu honetan kosinuaren alderantzizko hemen bat, hemen geratuko zaizue, ez dela existitzen, vale? Gero, eman behar zaio buelta, karo, eman behar zaio, bueno, joango niz emaitzak idazten jazu zenean, vale? Fijatzen baldin bazarete, hauek biak berdina dira, hau honen berdina da, hau honen berdina, hau honen berdina da, hau honen berdina da, eta azkenik kalkulatu behar dugu kotangentea, eta kotangentea da tangentearen alderantzizkoa, tangente alfaren alderantzizkoa, eta honako emaitzak daukate. Eta emaitzak ondorengoak dira, bale? Fijatzen baldin bazarete, honen alderantzizkoa bat zati 0 infinito izango da, beraz, existitzen, fijatu bat zati infinito 0 dela, bale? Bat zati infinito 0, eta hortik bat zati bat izango da bat, eta hemen egiten baldin honen alderantzizkoa hau ateratzen zaizue, eta justo honen alderantzizkoa hau izango da, bale? Eta orduan, horrela geratzen zaigu taula, jarriko dut handian, bueno, hau izango zen taula, gomendatzen dizudana, hau bezalako taula bat izatea kuadernoan eginda edo horri batean, gogoratu bakarrik buruz ikasi behar duzu zelan lortu sinuak eta kosinuak eta modu erraz batean egiten da, eta hortik aurrera, baina beste guztiak lortu aldituzue.